batez be harreman, konfiantzazko harreman batetik sortutako hitzarmena izan delako. Ez da bakarrik hiru erakundeen artean egiten dena, baizik eta hiru erakunde horiek elkar aitortzen dugu, gure papera, gure funtzioa, gure ibilbidea, eta orduan Usurbilgo udalak aitortza hori egitea, ze berez ideia beragandik etorri zen, ez? Eta jakin hartzea arlo akademiko horri indarra eta gorputza emateko, baina gero UEU ere bertan egon behar zela ulertzea, hori bai izan da, planetak eta elkar lotzen direnean eta gertatzen direnean gauza marabillosoak, holako marabila bat izan da, benetan oso positiboa, esan dakoa konfiantzan sortutakoa, eta gero emaitzak oso namak eman dituenak, bai akademikoki, gero liburuak eta bestelako edukiak sortu direnak, baina baita partaideak eta jendearen erantzunen aldetik. 57. Udako ikastaroak aurten, gaur amaitzen gabiltzanak eta orokorrean balorazio positiboa. Honetan ere, alde batetik eskaintza bera egitea lortu dugulako, lehenengo erronka hori delako, 30 ikastaro antolatu, 6 jardunaldi sartu, guztiak ere gaiengatik interesgarria direlako, antolatzaileengatik, edo ikastaro jarduera horren atzean dagoen elkarlanagatik ere interesgarriak direlako. Bat alde batetik eskaintza egitea lortu dugu, gure urteroko erronka, eskaintza berria eta interesgarria. Eta bestea da jendearen erantzuna, eskaintza hori ere egiten dugu, norbaitentzat interesgarria, beharrezkoa eta hutsune bat betetzen duena delako. Emaitza ere ona, egia da, bidean ikastaro batzuk ez direla irten edo ez dutela eduki guk espero genuen parte hartzea, baina aurrera egin dutenek ere talde handiak, talde politak sortu dira, tamaina ezberdinetakoak, arrakasta betik ez da jende asko biltzea, baizik eta jende egokia biltzea, orduan positiboa baita parte hartzearen aldetik eta oso positiboa elkarlanaren aldetik. Elkarrekin leloa ez da kasualitatea eta nik uste dut udako ikastaroak direla bereziki euren barne elkarrekintza horren eremu naturala izan daiteke, esan datukoa. Hasi akademikoki ikastaroak antolatzetik, baita azpiegiturak lortzeko orduan ere, Usurbilen kasu honetan, edo liseoa Baionan, edo Espeleta Jauregia Iruñan, Markeskoa bera ere elkarlan batetik sortutakoa da, orduan udako ikastaroetan egia da gorpuztu egiten dela eta benetan bisible bihurtzen dela eta maitasuna politikoa den moduan UEUren kasuan elkarlana politikoa da. Bai, egia da, gainera guk ere hori sustatu egiten du. Alde batetik datozen proposamenen artean ere baloratzen dugun nork proposatzen digunen, norekin edo ze elkarlan mota proposatzen diguten, eta beste aldetik guk ere sustatzen dugun lekua da udako ikastaroek malgutasun hori ere ematen digutelako. Urte osoko eskaintzak baditu beste ezaugarri batzuk, beste hartzaile batzuk, beste tempus batzuk, eta udako ikastaroak bai dira gureak. Gure neurrira, guk nahi dugun moduan, guk nahi dugunean hasten dira, guk nahi dugunean amaitzen dira, guk jartzen dugu kolorea, guk jartzen dugu elkarlana. UEUren barruan udako ikastaroen papera nik uste dutela baita gure nortasunari jarraipena ematen dion jarduera ere izan daiteke. Egia da udako ikastaroa, bai UEUrekin batera eta gizartearekin batera ere asko aldatzen joan dira, eboluzio bat ere izan dute noski, eta bai da hori eguneko munduarekin kontaktua mantentzen laguntzen digun jarduera da. Aldi berean baita da, agian jarduera ezagunena, orduan da UEUri ere nortasuna ematen diona kanpora begira, orduan bai ematen digu praktika bat barrura begira, gure sailekin, bazkideekin eta elkarlanera, baina praktika hori eta nortasun hori kanpora begira ere islatzen da, medioen bitartez, partaideen bitartez, sare sozialen bitartez, orduan 3 aste oso intensoak dira, ikuste dut UEUrentzat ere erakuslei oso garrantzitsua direla gaur egun oraindik, eta elkarlanerako datozen eragile ezberdinek ere horrela ulertzen dute. Datozela UEUrekin zerbait egitera. Orduan, udako ikastaroak bai dira horretarako oso leku polita.